Arratsaldeon, ongi etorri deneri, martxoak 27 ditu gaur, hilabeteko azken igandea eta ondorioz Marruma kulturaren zuzeneko akustikoan eguna. Gaur gainera, guztiak ala badira ere, izugarrizko gonbidatu batekin. Baina aurretik zuekana zuzendu nahi dugu entzule edo ikusle. Izan ere, proiektu hau eta horrelako podcast txikia gustatzen bazaizkizue, parte hartzeko gonbita egin dizuege hemen Marruma kulturaletan. Eta nola egin dezakezue hori? marrumakulturalak@abildua.gmail.comera idatzi eta bertan zuen burua aurkiztuz. Ez zarete aberastuko, ez bai gaude aberats diruz, baina bai gure herri edo auzoko kulturaren alde lan egiteko ilusio eta indarrez gainezka. Kultura bai da animali hau gizakia, sarri ulergaitza den gizakia, zuzentzeko artizarra. Eta gaur justu iparraldetik, Lapurdiko hiriburutik, Baionatik, edo orain Azparnetik, datorkigu argi horren printza, zuekin guztiokin, aurkezpeni behar ez duen Jurgi Ekiza. Maitatu baso bera, nintzelarik aurra, ez nekienik zer zen amaren beharra. Bortu batian orain, naiz bakar bakarra, ama zorro boitorduko eldu zaun nigarra. Bortu batian orain, naiz bakar bakarra, ama zorro boitorduko eldu zaun nigarra. Maitatu baso bera, nintzelarik aurra, ez nekienik zer zen amaren beharra. Bortu batian orain, naiz bakar bakarra, ama zorro boitorduko eldu zaun nigarra. Bortu batian orain, naiz bakar bakarra, ama zorro boitorduko eldu zaun nigarra. Eldu zaun nigarra, eldu zaun nigarra. Arratsaldeon Jurgi. Arratsaldeon. Ongi etorri. Mila esker. Zer moduz? Ondo. Ongi. Piskat presionearekin, formatu berezi bat baita niretako. Formato berezi bat eta gainera jatorrizko kanta idatzi zuen pertsonaren hirian. Bai. Mikel Laboak idatzi bai zuen kanta hau. Bai. Ez nahi zu idatzi zuena ez edo... Jotzen zuena ez dagoen egin zuena. Famatu bilakatu zuena bera izan zen, bai. Horretik aukeratu duzu kontzertu hasteko kanta hau? Alde batetik bai, eta gero bestaletik izan zen Usaian ere kontzertuetan beraz looper bat erabiltzen dut bukleak egiteko eta hori, eta beti egiten dut Mikel Laboaren bat, eta hor nuen egin bat, baina igual jotzen duela horako modu simple edo
modu biluztu batean jotzen nuena, eta erabaki nuen, hautatu nuen. Jurgi, pentsatzu dut, hemen zu ikuste etorri diren gehienek ezagutzen zaituztera, baina aurkiztu iguzu norden Jurgiek izan zure hautik? Bueno, hau beti zaila da. Esan dugu Baiona arratzara? Bai, Baionakoa naiz, orain Azparnen bizi beraz. Zer esan musikaren naizela, iparraldekoa, zer badu bere garantzia, Euskalduna, Euskaldun zahar eta Euskaldun berria, eta hori, eta gero gaur egun jotzen dudala nagusiki 3 proiektutan, alde batetik Uriz Roman taldea, jok moduan, bakarka daukadala olako proiektu bat, normalki jaten duen bezala luper batekin eta olako bukleak eginez, eta gero erabatera taldean ere abesten dudala, hor gehiago interpretazio lanetan edo. Zure bakarkako proiektu hori helduz, 2016an kaleratu zenuena, nolabait izena da zure abizena, eta gero bideo esan nahi duen BH026 hori, baina ez nuen oso ondo ulertzen izen hori, ze esan nahi du izenak, zehazki? Azken finean, diska hori atera nuenean ez nion izenik eman nahi, edo, baina batez ere diskaren estetikagatik edo, nahi nion ipini pixkat lodiz erreferentzia bat. Eta azken finean izen hori da bide hutsentzat diska horrek duen erreferentzia. BH dira bide huts, 026 zela disketxeak ateratzen zuen 26 garen diska, eta LP ipintzen du biniloetan long play esateko, eta da biniloak deitzeko izan bat, eta gero CD-an ipintzen du CD bat baita. Aipatu dituzu zure 3 bide nagusiak, edo egun parte hartzen dituzun 3 proiektu nagusiak, lehenengo hori William Strumon da bereziki zu ezagun egin zaituena, baina zure bakarkako lan honetara iritsi zinen justuki William Strumon, ez dakit nola esan, ataka estu batean zegoen momentu batean, edo Detroit taldearekin itzuli luze hori egin eta hartu zenuten parentesi horretan. Nola zeunden zu momentu horretan? Zergaitik erabaki zenuen bakarkako bideo jorratzen hastea? Esan zen nire bizitzako fase nahiko iluna egia esan, eta gurizekin atera genuen 2012an Arabe diska, hortikan hasi ginen jotzen eta gehiago jotzen, esateko taldeak hartu zuen oihartzun gehiago edo. Eta zut 2 urtez eman ginturak hasik 180 kontzertu edo, izan zen ritmo bat oso azkarra. Eta talde barnean ere bazian dolako tentsioak eta hasti ginen nekatzen, eta adinak ere segurazki izango zuen ikustekorik. Eta esateko bira hori amaitu genuen hori Detroit egindako datekin, bira potente bat Frantzian eta areto handiak eta kristona. Norita gero sentitu genuen beharra deskantsatzeko. Ez genekien egia esateko hori 2014ko bukaeran zen, eta ez genekien berriz boltatuko ginen, utziko genuen, erabaki genuen egitea azken kontzertu bat psiloziben, eta gero pentsatuko genuela. Eta ni nintzen ere bizitzan momentu batean nahi nuen dena utzi, eta musikariak eta artistak askotan dugu nolako galdera sakonak, eta dena dutu behar dugula, eta gauzak existentzialak, eta azken finean nahi nuen musika utzi, eta ez duela gehiago musikarik eginen, eta hori, baina utzi baino lehen, bandituela maketa hauek erdina gairoan, eta honekin egin behar duela zerbait, eta beraz, nituen kanta batzuk taldearekin ez ginturak erabili, hasi nintzen etxean lantzen, eta maketak egin, garaian justuki nahiko gaizki nengoen nire buruarekin, eta beraz gauza bastante notatu nituen. Azken finan nik beti erabatu nirekin olako kuaderno bat, beti daukat olako bat, eta beraz gauza nintzen notatu dituen, eta hauekin hasi nintzen letrak egiten, eta azken finan hartu nintzen bazera materia diska bat egiteko. Eta beraz, pentsatu nuen nire buruan, egu diska bat, piskat amaitzeko nire bakarrako diska batekin, ez dudala joko gero zuzenean, eta diska hori egin nuen. Gauza da gero diska hori, piskat gustatzen naiz, diska hori grabatu nuen, publikatu, diska bat egiteko dirutza sartzen da barnean, eta beraz, hasi zen diska hautera zenean, pentsatu nuen, ez dutko kontzerturik eman nahi, baina bai, diska hau saldu behar dut minimo bat, pagatzeko sartu dituzten gasto guztiak, ez? Eta promoa egiten hasi nintzen, eta han esan zidaten askotan irratietatik eta etzen zuten xaren. Eta ingo zenuke kanta bat zuzenean, akustikoan, irratian, eta hasi nintzen, kanta bat, 2, eta gero hortikan pixkat
limiteak ikusi nituen, ezin duela gehiago hori egin, eta beraz, hor hasi nintzen lupegarekin jolasten, diskako beste kanta batzu joalizateko promozio lanetan. Eta dena aldatu zuen, eta azken finean plazera hartu nuen asko, eta erabaki nuen hastea jotzen, bai bakarkako formatua hartuz, hor nahiz eta diskak talde bat bezala sonatu, kontzertuetan erabaki nuen joatea jenden aurrera bakarrik. Esan duzu momentu txar batean... Ongi da. Bizik interesgarria da, izu. Lehen galdera, izan da. Guztiak gola balin badira lasai, garagardoa badugu. Esan duzu momentu txar batean zeundela momentu horretan, ez da zuretzat izan zen, eta taldearekin erabili ziren kanta batzuk ere, hor gorpuztu zen dituela, ez da zuretzat izan zen sendagai bat edo bigarren aukera bat? Bueno, biak, azken finean, biak. Egiten da, ez dakit, bakarkako diska bat egitea bestego joio bat da, azken finean astentziarako zure gauzak pertsonalak egiten. Taldearekin ez nintzen ausartzen gauza hain personalak eta intimoak adierazten, eta hor egin nuen nire bakarko diska horretan. Eta orain, bigarren aukera. Bigarren aukera. Zure... Zerbait galdu dut ene sakonean, deus ez da utzi, bakari galdu. Tripa bere lekuan balin badut ere, zergaetik egiten dit horren beste min. Atera naiz erretzera, ilargia agertzen ari zen, zigarroa amaitean. Dirdiratzen taibarra argitzen zuen, gauak ez duenean deus kontatzen, badakit zergaitik txakurrak zaunka ari diren. Gizaki erotua ez da ohartzen, ilargia harentzat zeruratzen dela. Tabulara zan dena berriz hasi nahi, itzulira zuenean bigarren aukera. Oraindik ulertzen ez nuenean, damurik gabe batxi zen idana, mundua joan behar da ospitalera, baina nori ez da gertatuko. Gizak izatea, senak bortxatzea da.
bigarren aukera. Negua instalatzen da, zauriak sakontzen ditu, itzuli da zuenea bigarren aukera. Zerbait galdu dut ene sakonean, galerna ondoko pareak itzuliko ote die. Galdu egin ez zure transizioa izogatzeagatik. Kantu oso bezatut ost. Ez duen urektu transizioa. Ongi geratu da. Bai. Eta bigarren kanta horri helduz, ez dakit euskaraz abestea zuretzat, bigarren aukera izan zen, edo hasieratik oso garbi izan zenuen aukera? Kantatzeko tenorean argi izan nuen, euskaraz nahi dola egin. Gero bai, ez dakit, berezia dena da nire harremana euskararekin. Azken finean, ni sortu nintzen ama batekin euskalduna eta aita bat Euskal Herrikoa zekien euskara. Eta euskara izan da nire ama hizkuntza. Baina gero 6-7 urtekin joan nintzen nire auzoko eskolara Baionan, arrazoin praktikoengatik. Eta hortikan eskola frantsesez zegoen, Baiona gaur egun bezala gutxi bera oso erdalduna zen, eta erdalduna da. Ez dit, sifrak ez dakizit ondo, imaginatzen dut garaian izango zela berba eguneko 5 edo 10 artean, euskaldun beraz bizitzen zira egunerokotasunean mundu frantsesa segeski eta galdarik izan gabe ere, azken fian ez da izu arraro egiten. Eta nera nahi egebak ere ni baino zagagoak ibilbide bera izan zuten, eta beraz etxean ere sartu zen frantsesa, eta azken finean galdu genuen usaia hori, eta nik galdu nuen euskara eguneko egunean. Eta bai, musikak nau eraman berriz euskara ikastera. Negu gorriakek? Bai, hori izan da pixkat benetan ekintzetara eraman nauen taldea. Hori baino lehen izan da Mikel Laboa da norbait entzuten nuena etxean, diskak biniloak bazeudelako, eta euskara ulertu gabe ere, hitzak ulertu gabe ere, sentitu nuen nolako identifikazio bat, eta horretik hasi zen pixkat konsientizatze bat. Eta gero negu gorriaken historia izan zen oso fuertea. Eta jadanik diskak entzutean, eta gero jo zuten hauek Baionan, bostean edo. Eta hor zen ikusi nuen lehen makrokontzertua. Eta bitartean hasi nintzen biskat gitarra jotzen eta hori, adien horretan biskat. Eta beraz hauek ikusten ikusi nuen hau, eta pentsatu nuen, hau da bizitzan egin dudana. Azken finean lagunekin eta debat montatu, musika egin, euskaraz egin, eta gauzak aldarrikatu, eta tresna hori erabili ere mezuak pasarazteko. Bide horretan, zure talekide eta lagun, pentsatzut izan den Xanbide Gainek ere izan du garrantzia, ez? Bai, azken finean hor nuen, justu adina horretan, liseoan, egon ginen elkarrekin, eta izan zen ideia, berarekin erabakin ginuen montatzea lehendabiziko talde bat, gaian diren zen berri beltzak, eta justu... Berri txarraken oso antzeko. Berri txarrak asist, ez genuen ezagutzen horrenik, justu. Batek beste hobeto fusuatu du. Segurazki izenagatik izango zen. Eta honekin hasi genean hori ska-punk moduan edo, eta beste proiektu bat ondotik, eta berarekin sortu arte Uriz Remond ere
bostean edo hiruan igual, eta usut 2004an egin mandugula lehen kontzertua. Irakurri izan dizut elkarrizketaren batean besten aintzinan edo besten begietara izateko garrantzitsua dela izatea edo badugula besten aintzinan zer edo nor izateko behar bat. Zuk uste duzu besten begietan nor izateko horretan hizkuntzak baduela bere biziko garrantzia? Eta musika egiterako garaian ere esan. Galdera sakona. Ez uste duzu hemen ez gara etortzen arinkarietara. Bai. Hori, nahi eta nahi besten begietan dugun itxura hori beti kontutan hartzen dugula. Hizkuntzaren puntu hartan ez dakit. Esateko ez dakit nola erantzun galdera honi. Ez bat esan izun, zuen musika hitzak idazteko auto horretan, frantsesa zuretzat agian errezago zaizun hizkuntza izan, edo euskara hautatu, auto horretan zerk eramaten zaituen, bade nolabait zure nortasuna aldarrikatzeko auto bat horren atzean? Bai, bazen segurazki hori, segurazki entzuten gure musika ere eta maite gure escena euskalduna zen, eta beraz bazen horako identifikazio bat, beraz bazen gogo hau. Gero, bada zerbait pixkat esplikatzeko zaila ez, azken finean dela euskara ez da nire hizkuntza naturalena, frantsesa hobeto beakit eta hobeto erabiltzen dut, baina bai nire bihotzeko hizkuntza da zerbait hola ez dakit. Eta nolaz musika ere den tresna bat barnan daukadana kanporatzeko, azken finean ja eduitzen zait naturalki, edo naturala zaidala, hori egitea euskaraz. Naiz eta pixka triste den, baina ez dut uste lortuko dudanik egun batez zinez bizitzea, pentsatzea eta dena egitea euskaraz, baina bai kantatzeko momentuan bada hori. Eta bada eskizofrenia historio bat ere bizkatzen, eta azken finean askotan ere idazten dut euskaraz, idazten dut frantsesez zerbait, eta gero itzulpen bat egin dut, edo berriz idatzi euskaraz, itzulpena baino gehiago da berriz idaztea. Hala ere, batzutan gauzak hausnarketak direnean frantsesa egingo ditut, gero zerbait poetiko, zerbait artistikoa egin nahi duenan honekin, euskarara pasatzen dut. Ez dakit bakarra nahi zen, izango da ere Euskal Herrian olako kasu pila bat, ola pixkat skizofrenia kasu bat, azken fian gaude normalizazio bat iritsi behar ginen egun batez, eta uste dut normalizazioa konsideratzen genuena zen gizartea euskaraz aritzea, eta azken finean transizio fase hori luzatu da, eta azken finean iruditzen zait orain denok gaudela bi hizkuntzetan ari, eta batetik bestea pasatzen etengabe. Igual belaunaldi berrekin oraindik txarrago ez da txarra izan, bai gehiago nabaritzen da ere. Atzo nintzen talde batekin bideo bat egiten, eta nik badakit ipagaren asko egiten dugula hori, euskaratik frantsesera, eta hor hauek ari ziren espainola eta euskararekin nahazteman, esaldi bakoitzean, bitz, eta nik orain espainola ere badakit bat zetuta arazorik izan komunikatzeko, argitu nintzen, azken fian daukaguna denak hori arazoa egunerokotasunean, eta bai sortzeko momentuan ere da. Hala ere, ez dakit nik mantentzen dut gauza hori, ez dut aldarrikatzen, bai ez dut nire burua ikusten frantsesez kantatzen, ez dut nire burua ikusten ingelesez kantatzen, ez duela arrazoinik. Bizitzan denak ez du arrazoinik, ez dut hor badela, hala ere, sentsuduna izan behar da ere piskat proposatzen duzuna, eta ikutzen zait, eni egiten duenari sentsu ematen dioana euskara dela. Ez da eskizofrenikoa den egoera, komikoa den, baina urrengo kanta bentsat komikoa da, eta zuekin urrengo kanta, komedia. Igual, hau gestu behar dut barkatu, txiki eskertzeko, azken finan hau, formatu hori ere bakarkako proiektu hori hasi dudala, egin nuen lehen gauza olako gitarra batekin eta kantatu zorela, izan zen txikiren antzazlan batentzat, justuki Mikel Laboaren kanta erabiltzen zutelako gaztetasuna eta zartasuna, Ulisekin grabatu genuela, eta beraz, azken emanaldian etorri nintzen jotzera kanta hau akustikoan. Eta ondoko antzazlanean ere, amaitzen zuten, amaiera zen, antzazlan amaiera zen komedia kantarekin, eta normalean pintzen zuten beti hor, eta dokan eman zuen azkena, eta joan nintzen zuzenean jotzera. Eta igual izango zen, bi emanaldi hauek izan zen lehen aldiak, joan nuela
ni bakarrik gitarra batekin eta ez nire taldearekin, eta beraz hortik ere abiatu zen bilbide hori, eta beraz naturala iruditzen zaidan gaur jotzea. Eta beraz eskerrik asko txiki. Ez dut gezurik esaten, soinzkitzu ene begia. Ez dute gezurrik esaten, komedia ez da gezurra, benetan naiz pertsonaia hau, eta istanteko filman. Zintzoki behar zaitut, egia da, soinzkitzu ene begia. Baina filma batetik, beste filma batera pasatzen naiz, bi filmazioren artean galdu. Gertatzen da garaiaren gatik, irudi gehiegiren txirik. Injektatu dizkidate, galkatu naute guai, denagoiti botatzen dut. Interferentziak daudere, utxuneak, jaranik nagoen urrengoan. Naturalakoa balitzairan, bezala bainan, interferentziak anere, nun jaranik nagoen urrengoan. Zurik esaten. Bueno, Jurgi, aipatu dugu, zu naiztama euskalduna zenuen euskara momentu baten galdu zenuela, edo ia galtzekotan egon zinela.
Euskararen berreskuratze hori aekan egin duzu gau eskoletan. Laizter hasiko da aurtengo korrika eta aurtengo korrikaren leloa da hitzekin. Ez da gizu musika egiterako garaian, zer ematen duzun garrantzi gehiago? Hitzei, musikari, biei? Egiteko momentuan, pixkat, hitzei, garantzia ematen diet, baina ez dut hitzak ez dut pentsatzen kantu batentzat. Zaken nola esan hori, baina bederen taldearekin beti izan dugu saia hori sortzea kantak, musikak, elgarrekin, hortikan lehen maketa batzu egin edo kasik kantak amaitu naiz eta hotxik ez izan, eta ni gero musiken gainean asmatzen ditut melodiak, eta gero melodiak izan eta gero, horren arabera, idazten ditut letrak. Eta hor joaten naiz nire karneten bila, eta nire apuntatu dituzten gauzak eskuin esker. Hola egiten duen beti, urtez eta urtez, azken finean pixkat materia nuelako, eta beraz azken finean joaten ditzen bila, eta gauzak berriz idazten, berriz moldatzen, sartzeko buruan dituen meloditan. Ulizekin horrela ibili nagusiki, eta nire lehen bakarkako diska nire horrela izan da. Ondotik, gauzak pixkat adatu dira, eta nire buruarekin pixkat konfiantzia hartu dio dela, eta orain gehiago gai naiz letra bat sortzeko kanta bat izan eta gero, eta azken finean entzuten dut, eta ari naiz itxoiten idei bat izatea, zerbait sartzea, eta momentuan bertan sortzen, ez naiz kasik sekuran hasten hitzetatik. Egiten adut lan hori, gertatu zait beste sentsu batean, bada kanta bat hor, jotzen duena bakarkaren hor Luperrarekin, presondegia itxaso zakar bat, hor izan zen pixkat manatu zidaten kanta edo, Pascal Elgart zen iparaldeko tipo batek, erabaki zuen egitea korrika bezala, igerika, Bilbotik Baionara, bera bakarrik, ustakit, bost edo 10 etapaz edo egin zuen olako zerbait, saiatu zere kilometroak salduzta hori, eta dirua egiteko alde batetik presoen familientzat, baita ere, justuki presoen gaia berriz main gainean ipintzeko aktualitatean eta pixkat mediatizatzeko. Eta horren karira, iparaldeko kanaldure telebistak erreportai bat egin zuen, eta erreportai horren barnean, ero nahi zuten kanta bat sortzea. Eta beraz, amets hartzaiuzi gali intzioten letra bat egitea, ametsek egin zuen letra bat, eta gero eni bide izidaten letra, eta jasen ez hortik zuk egin nintzen duke kanta bat. Eta beraz, hor izan zen, kasu bat nun letretatik hasi nintzen musika egiteko. Nire kasu gehienetan egiten musika alde batetik, letra alde batetik, eta gero zailtasun handiena da, azken finean, biak bat egitera, eta batzutan apuntatzeit behituzu idei batzu apuntatuak letrentzat, giroaren aletik ere ez toa daukazun kantarekin, eta beraz ezin duzu sartu letra bat ez dakit. Behar da zerbait hola, bada lan bat oso inkonsientean, nik beti esaten du, bada holako suerte historio bat, behituzu gauza batzu, eta bat egiten dute edo ez dute bat egiten. Ezkontze fase horretan, dena den, niri bada atentzio baten didan beste gauza bat, esan dugu Euskaldun berri etzara, baina Euskara berriz ikasi barri izan zenuen, baina gitarra ere zure kabuz edo modu autodidaktan ikasi duzu. Bai, autodidakta izan zen pixkat horre kasualitate bat, azken finean nera benintzenan, nera behizaman nolen, nik musikalzale izan nintzen beti, baina nintzen gehiagolako musika, black music hori musika beltzean, justuki sartzen zenean hori rap mugimendua eta Michael Jacksonen garaia zen, eta olako ez dakit, olako ereduak genituen, helburua zen biskat, maiten duen musika hori zen. Eta gero, kasualitatez, nera nahia, ni baino zaharagoa, nezola hasi gitarran, eta erosizten gitarra bat luzaideko bentetala, olako gitarra merke bat, hasteko gitarra espainola bat, eta hasi zen eta segitu utzizun, gitarra hau egon zen etxean. Eta beraz, ni aspertzen nintzenean, gitarra hartzen nuen, eta hasi nintzen jotzen, eta segituan, asko gustatu zitzaidan vibrazio historioa hau, frekuentzia, ez dakit, resonantzia historioak, eta hasi nintzen gitarra batekin, ez dut sekuran begiratu klaseak hartzeko edo, ez duen gogorik ere, ez duen helburu hori, garaian ezen gaur egun bezala YouTubeko tutorial hauek ikasteko eta hori, eta beraz, eskepinan hasten ginen nola gauza jotzen,
Bizten da, beharrik ere ez da git. Bueno, ja, aldibidez hori, dene taldean Urisekin beti trufatzen dira nitaz, dekin behar da, edo zen gitaristak, eta gitaristak dauden hemen gelan. Bainat. Bueno, gauraki gitarista guziak ikusten bada, zuek ez ikusiko, ipintzen dira ojera gauraki, eta nik beti danik ipini dut, hauek aldrebes. Ez da hola, ezik eta hola. Hori eskolan egin manu, ongi eginen nuen, eta nik esut horrela nik neuk, eta bueno, bere batzutan limitatzen hau, eta beste batzutan egiten ditu gauza batzuk inok ez dituenak egiten. Egia da, Joseba Belenuar ere autodidakta zela, beraz, berak ere. Hori lortzen badut bere maila lortzen, bidean etzara gatu behintzat. Beraz, gatu arte. Hau da, beraz, dola, pasen urtean, dola bi urte, Grisesek atera du iska berria, eta Grisesek osaian egiten ditu kantak erderaz, eta nezuten kanta bat egin euskaraz, eta ez dakitzagatik, zenta euskara dakite eta oso ondo kantatzen dute, galdegin zaten denik kantatzea kanta hau. Eta beraz, egin nuen diska kanta haiekin, oso gustora, kontzertu batzure eman dituen haiekin, eta horren saiatu naiz egiten bertsone bat ola akustikoa. Galdu egin naiz nora noan, astu egin zait nolatera, hemendikan lokartuta, bizi banai zentzun, amez guztiak zaindu, soka berriak heldu, beldurarekin kontuz, ez zaitzala itxutu. Hemen ez dago ezer, txatuta gaude, ta zingara irten. Bizi algaitezke, poza oina jangabe, bide bila, galdu egin naiz nora noan, astu egin zait bide bila, galdu egin naiz nora noan, astu egin zait. Astu egin zait. Ez, hemen ez dago ezer, zingara irten, bizi algaitezke, pozoina jangabe. Euriari zuen, aterpean geuden, arriskutik iez, iraun aldaiteke, urik edan gabe. Bide bila, galdu egin naiz nora noan, astu egin zait bide bila, galdu egin naiz nora noan, astu egin zait bide bila, galdu egin naiz nora noan, astu egin zait bide bila, galdu egin naiz nora noan, astu egin zait. Astu egin zait. Astu egin zait. Galdu arte genuen kanta hau, Jurgi, ez dakit zure sorkuntzarako bidea sortzeko horretan zein diren zure referenteak, nondik edaten duzun, aipatu dituzu Michael Jackson, rapa,
Nirvana ere apuntatuenen hemen. Bai. Ez dakit nondik edaten duzun zuk eta zer edaten duzun elementu ezberdin horietako bakoitzetik. Bi gauza, nik usut berriz errepikazio dut, usut sortzeko momentuan edo sortzen dugunen artean usut badela zerbait oso importantea dela inkonsientea. Azken fian nik usut inkonsienteak dituela gauza aniz egiten eta nik igual kanta bat entzoa dut dola goi urte eta ez naiz ogoitzen ere entzun dundala eta orain ari naiz horren kopia bat egiten oartu gabe. Azken fian iruditzen zait seguraski gainera gehiago autodidakten artean ez dugulako justuki referentzik ikasi eta landu eta beraz ez zaigu kostatzen egita zerbait jadenik egina izan denaz eta ez gira oartzen ere azken finean errepikatzen dugula errezeta bat. Ikasten duzunean kantak egiten, bai klasikoan lan baita ere egiten baduzu formakuntza bat egiteko gauzak, orain badira hori songwriting eskola hauek eta hori egiten bada, hortik ateratzen badakizu egiten duzunean zerbait sortu edo zerbait kopiatu edo zerbait batxi erasten baduzu ere oartzen zara. Eta autodidakta zirenean, azken finean, inkonsienteak egiten ditu gauzak, eta ez dakizu gauza askori, beraz. Gertatu zaizu, norbetek ez eta izu hau batxi diazu? Ez, gertatu zaigu egitea rif bat osatu etxaio batean eta bat esatea, hau da ez dakit noren kantaren rifa, eta zaudea, ostia, bai, bueno, kenduko ez dugu ipiniko. Ezken finean, pasatzen da, ez dudalako, ez dakit formakuntza hori pixkat segituan oartzeko, nik naizta musikari izan, hori nik entzuten dudanen kanta bat, zinez konzentratu behar naiz, nabaritzeko zer egiten duen basuak, zer egiten duen gitarrak, nik entzutut kanta bat, iturri bakar bat baitz bezala ez, azken finean, eta usut publikoak, musikaria ezten publikoak horrela hartzen du, da zerbait etortzen zaio, eta bai ritmoa eta melodia, horrez aparte, ez du importeik ze pasatzen den. Eta usut musika ikasten denean askotan, garantzianitz, eta igual gehiegi ematen diogu, zer importante den, eta zer egiten du horrek orain, eta zer pasatzen da, eta elgarrekin daude, ala ez, eta pixkat zerbait matematikoa, edo, azken finean bukaeran ateratzen dena, nik urteak behar izan ditu hortaz arduratzeko, ikaskotan diskak grabatzen dugunen eta aldearekin esaten dut, hori ondo da pasatza orduak tomaren soinua lantzen, bukaeran eduzen izaz, jendeak entzungu kanta eta horretuko da ritmoaz eta hotxak kontatzen duena, ez guztia azken finean, badu bere garantzia noski, da urrundu da izkuzu galderatik uste dut. Bakit hasi nahiztea esan ez, bi gauza, ez dakit bat ere esakzen bigarren gauza. Bueno, hori eginen musikak nondik edaten duzun, bat esan dizu bi gauza. Bai, eta gero, eta hori epatzen genuen Nirvana eta Negu Horriak eta inkonsiente lan hortan uste dut hori betirako markatzen zaituna adin batean, nera betasunean edo entzuten zuen musika. Hori, nik beti esaten dut gutxi bera 14 18 urtean, urtetan entzuten duzuna, maitatzen duzuna eta gogotu duzuna ere, maitatzen duzuna ere azken finean, zaude adin batean, edo gure beranaldia horrela zen beren, adin batean nun ungitzen zaitu asko, eta azken finean emozio batzu lotzen dituzu kantu batzuei edo musika batzuei, eta usut hori gero bizitza osorako geratzen dela. Eta beraz, nahi eta nahi asut denbora pasatzen dela, ni gitarra hartzen badut eta beti badut gogoa izateko, nahi nuke egin inutego bat, hori Nirvanen diska bezala zen, eta azken finean hau da niretako helburu handiena, nahiz eta orain ez du sentsurikolako gogo bat izatea. Musika beraz, zuretzat sorkuntza emozioak dira eta oroitzapenak dira. Nola bait? Bai, azken finean, bai. Nik beti esaten dut, horre, musika bakoitzak jasotzen du, publiko bezala, edo egiten du, artista bezala, bakoitzak egiten du bere arrazoenengatik. Ez dut uste denak egiten dugula arrazoen berdinengatik, eta hori da interesa. Musikan, azken finean, batek egingo du musika, nahi duelako lagunekin elkartu astero lokalean, eta demora pasatu, eta hori, eta honekin nahiko, eta hori errespetatzen da, eta batzuk egingo dute hori lan bat bezala zinez, business plan batekin eta helburu batekin, eta zergatik azken finean, denbora pasatzen dute hortan, eta erabakizan dute, eskatzea dute, bizitza hortaz normalki, edo nik arrazoen guziak daude eta denak baleagerrak dira, nik usut sakonki egiten dela musika, justuki
ez nekielako nola gauzak adierazi eta azaldu, eta musikaren bidez egitea iruditzen zeran erresagoa hitzetatik baino. Gaur egun ikustiz hanbeste mintzatzen naizela igual gezurra ematen du. Buenan dola zenbait urte ez dintzen justuki, ez dintzen gai egoteko ez zenbait giren 30, ez 30, baizik eta lau baginean main bainean ez nintzen gai hitz egiteko jakinez beste hiruak nire so egongo zirela, eta beraz, horrela zaudenean, azken finean musika egiteak salbatzen zaitu, aukera bat zure gauzak adierazteko eta kriston lujo bat da. Sinistu jazu elkarrizketatzaientzat asko zabe dela asko hitz egitea gutxi baina. Bueno, horrengatik bai, orain bai. Gero ez dakit elementuek eragiten duten zure sorkuntzan, baina urrengo kanta bintzat baditu elementu asko, ontziak, kainoiak eta itxaso gorri bat. Nundi dator hau? Kozienteak. Ez, hor izan zen kanta bat oso personala, justuki nire buruarekin oso gaizki sentitzen nintzela, eta beraz kantu hortan hartu nuen ideia pixkat imaginatzea bikoizten nintzelaz, eta nuela aukera nire burua ikusteko kanpotik. Eta zer ikusten zenuen? Eta zer ikusten zenuen? Ez gauzon solaiak, zenta hori zen, gerla mundu bat. Zen momentu batan ansiedade asko bizitzen duela eta pena asko, eta azken finean, oartzen nintzen lortzen nuen lo egiten ere ereski, eta beraz lo bilakatu zen biskat nire aterbea ez, eta nintzen lo egiten apia bat, eta beraz hori da kanta biskat da imaginatzea ea lo egiten duzunean azken finean anxietate hori desagertzen den edo pasatzen den, edo inkonsientea den, igual segitzen du, zure lo egiten zuen bitartean, ez zira huartzen zen, eta lo zira. Hori Freudi galetu barko dugu. Baizik ez du benetan jabaltzen loa gaitu bereizten lo denean azkenean dena amaitzen da lo denean. Sartzen zaion gorputza, ondoratzen da hileek bisaia. Eskutatzen diote, partez da eskuak ez dauzka, dardarka. Betazalen atzetik urunari soalda horrez izatearen bidezko bakea. Bainan bere baitan, ohar gabean behar bada, gerlak dira, ontziak kanoiak, itxaso gorri baten gainean,
takeen atzian, ez da lurik ikusten, olatu ezin isilduen, ibilbidean, arekin izatiaz, hain banaizakitua, nahi bainoke batzutan, kanitan handi bat landatu ularrean, garrasi bat arnasan, batina asian, ta agian obakean, itxasoa, isiltasuna, bai banean, lodenean loak hartzen nau, loak hartzen nau, loak hartzen nau. Zure burua aurkezterako garaian Jurgi esan duzu musikaria zarela eta iparraldekoa eta hori izatea garrantzitsua zela. Ez dakit, Iparrorratz proiektua sortu zenuenean, horretan pentsatzen ari zinen, edo ze beharri erantzuteko sortu zenuen proiektu hau? Da proiektu bat, ideia zen, igual proiektua ez da gauzatu nuen bezala, orain dago beste etapa batean eta beste gogo batean. Lehenik eta behin ez dakiten entzat zer da Iparrorratz. Beraz, da, saiatu ginen sortzen olako disketxe bat, edo zeio bat, iparralden, euskarazko taldeak argitaratzeko. Gu, giren belaunalditik ez, beti izan dugu hori esan zen kiren aldibidea eta olako historio bat, eta uste genuen interesgarria zela, berriz ere, garai batean disketxeak desagertzen ziren, pixkat leku hori hartzea. Gauza da, disketxe bat egitea benetako lan bat da, eta hori ezin dugu egin erreski. Eta ideia da orain gehiago egitea kolektibo bat edo berzala, eta lortzea bederen sare bat sortzea Ipar Euskal Herriko talde artistan, euskaraz ediren talde eta artistan artean. Kezka ezberdinak ditugulako, nik iduritzen zait gaur egun badugula arazo bat Euskal Herri osoan. Dela gauza asko sortzen dira euskaraz, eta kaitezko gauza hainitz, eta bada orain sortzeko errestasun bat, eta esango nuke ere, igual, bederen iparraldean diru publikoan, eta hori sortzeko laguntza asko dagoela. Tresna sortzen dira, antzerki taldeak montatzeko, eta badute kriston baldintzak lan egiteko, eta euskaraz egiteko badage dirua, eta ez dakitze. Gero falta zaiguna parean, da publiko bat, zenta euskaldunen kopurua ez da handitzen, eta ez bada txipitzen. Bederen ustut iparraldean hasi dela, bederen ez txipitzen, orain arte txipitzen zen, orain estabilizatu dela, baina ikusiz zenbat jende etortzen ere kanpotik, azken finean jendetzen porcentaia segitzen du txipitzen. Eta beraz, ustut sortu behar dira tresna batzu, jende melarrietara eristeko erresagoki. Zenta euskaldunen artean ere hori izan zen, bi urte edo elkarrek egin zuen olako inkesta bat, eta euskaldunen artean ere euskarazko konsumoa musikan eta kulturan txipitzen aizen pila bat. Eta uste dut, garai hauetan behar dugula lortu horreinko trestetara egokitzen, eta gero lortu behar dela ere manera batzu super ereski iristeko jenden belarrietara. Esan edutia batek entzuten badu nahi izena eta nahi badu entzun,
egin behar du klik bat eta aurkitu zen, eta luzatzen bada hori, gaur egungo gizartean 3 klik egin behar badira, ja, bitartean iritziz altzen zira, eta beste zerbaitera pasatzen zira. Eta beraz, kolektibo horren edo tresna horren ideia litzateke, eta horretan ari gira pixkat hausnarketa bat sortzen ere iparalden, da ze sortu tresna bezala, pixkat bederen zerrenda bat zateko sortzaile eta artisten guziena, eta gero atxemateko manerak belarrietara iristeko. Uste dut, gaur egun euskal musika bat duela arazo hau. Bada kriston kalitatea, bada kantitatea ere sokutzen aldetik, gero publikoa ez da zabaltzen, ez da handitzen, eta goa dugu arazo bat aldontatik. Hori izan daiteke sare sozialen edo ez da egite interneten mundu honetan ezkerelako behar bezala egokitu edo kanpoko erreferentziak? Bai, horre badira jason ezberdinak, nola egan, saldi luzea izaten alda. Uste dut, simpleki musikak orokorrean ez bakarrik euskaraz, ez duela funtzionatzen lehen bezala, eta normal da, garaiak aldatzen dira. Eta hori lotua da ere teknologiari, guretzat gure bizitzan musikak hartu zuen lekua, gaur egun bideoak egiten du. Azken finean, gaur egun demokratizatzen baita bideoa, eta gure garean bezala musika egiten zen bezala. Beraz, ezin da ere egon hortik, normal da ere musika pasatzea pixkat, bai, ala ere nahi badugu segitzen musika sortzen eta musika egiten eta hori, behar dugu atseman manera batzu, kezka hori da pixkat, nola egan, justuki hor berriz eta inkonsienteak badauka bere lekoa, inkonsiente kolektibo bat sortzeko, azken finean, behar dira talde batzu, denok entzuten ditugunak, igual, oartu gabe ere, bai, hori haman komunan dugu, eta gero hori kantau pasatzen den antaberda batean, eta gaude, denok pozik gaude zen, eta kantau pasatzen da, eta jendeak konektatzen da, pasatzen den musikaren bidez. Gaur egun musikaren konsumo aldatzen da asko, mundu mailan, eta jendeak entzuten du kanta bat, kanta bi, 3 astazatope botatzen du, eta bakoitzak entzuten du berea, bere kabuz, eta bere eskatasun bat badala hortan, ez? Ondo dalde batetik, zenta zinez atxe bat onzu zerbait mintzatzen zaizuna zuri, baina ez da sortzen, edo gutxiago sortzen da, komunitate bat entzuleen artean. Mundu mailan ez da zinez arazo bat, zenta azken finean elkartzen zira ingresko talde bat entzat, azken finean importantzena da ere lortzea unkitzen jende kopuru minimo bat, eta jende kopurua betorreko da kontzertuetara, eta hor bilduko da. Euskal Herria dugu arazo bat, jadanik oso entzule gutxi garela, eta horren oso bereizten bagira, bada arazo bat gero lortzeko, nola lortu azken finean, kanta batzu gureak bilakatzea, jendearenak bilakatzen. Aholgune den hori, agian indargunera izan daiteke, ez? Zen, zuek aipatzen zenuen, elkarrizketa batean, Detroitekin egin zenuten itzuli horretan, bazela jende ala ere, euskara jakin gabe ere, zuen musika maite zuena, eta gero interesatzen zena zuen hitzetara eta itzulpena bilatzen zuena, eta bai. Agian izan daiteke aholgune ikusten dugun hori indargune ere, ez? Zen mundu guztiak inglesa da besten du gaur egun, baina azkenean inglesentzat beraientzat ere izan daiteke askotan. Bai, bi puntu ne ustez bi puntu ezberdinak dira, bai, hori uste dut gaur egun zerbait berezia egiteak balio du, zenta justuki igual publiko bat ere estera zurea interesatzen alda, eta buruak asko ireki dira, eta euskarak, euskara iristen alda, orain arte iristen ez zen lekuetara. Beldur naiz momentu berean, desagertzea zegoen lekuetatik, hori da problema. Azken finean, beste egun batez mintzatzen zen Pantsiz bidartekin iparaldeko musikari bat, eta gaten zen joan zela, ez dakitz tabernara, eta sartu zen, eta taberna bat orain oso modan eta moda ona da, egiten zituena bakarrik bertako garagardoak, bertako ardoak, bertako janaria, eta hemengo menua, eta hemengo txaldeko esnea eta kristona. Eta proiektua bikaina, eta zertzen entzuten dugu musika hemen, eta zegoen, FIP edo irrati bat frantzesa, pasatzen zena, eta zergatik ez da euskal kulturan ere eta euskal musikan, zergatik ez da kolako zuzenean hori zorzailetik entzuleari iristen nola. Badaulako kanpoko musika konsumitzeko bada zerbait, eta gero beste historia da ere bertako musikan ere hori aipatzen genuen arazoa puntua hastapenean dela hizkuntzaren presentzia hori, eta orain bi hizkuntza daude eta beraz ez zuten da ere beste hizkuntzetatik, naiz eta hemengo taldeak izan, beraz. Euskararen presentzia ez da erreski mantentzen azken finean, euskaldun likuetan ere ez. Argi dago erronka galanta baditugula hor, ez da egite gaur egun
erronka hoiez gain, zu musikari bezala zertan ari zaren, zer sortzen ari zaren, zer egiten ari zaren, dituzun hiru talde horietan. Bai. Zer momentutan dago Jurgiek izan? Gauza hainitz eta pandemia honekin alde txar bat da eta alde bona ere, uste dut, pixkat zaildu zaigula gauzak epe luzean edo epe ertainan pentsatzeaz, eta beraz dena egiten da pixkat epe motzago batean. Baina bai, segitzen dut nik kolaborazio handana bat egiten ditutora eskuin esker eta horre kantak ateratzen dira aldenean gaur egungo agendak ikusiz eta komplikatzen dira beti gauzak, baina bai ateratzen dira kanta bat eskuin esker, hor bizipozarekin egin kanta bat berriki, orain beste kolaborazio bat egin dut, astonetan atera ere Tristan Murgi, bera dela iparraldeko musikari bat ere parte hartu nuen bere diskan eta diskata da astonetan, beraz olako kolaborazioak, bakarka orain, zinez egin behar du diska batzen, eta behar du 6 urte egin duela lehena, eta beti atzeratzen dut, baina hasi naiz grabatzen, baina nahi nuke egin zebait pixkat diferentea, beraz, hor ere bere denbora behar du, baina hasi nizten kanta batzu grabatzen, eta asmorekin horren egiteko, eta paraleloki, Willisekin hasi gira grabatzen ere, eta azken finean, askotan pasatzen bezala, nire proiektua pixkat atzeratzen dut beste hileko hauzteko, eta beraz Willisekin lehen xuraski argitaratuko dugun lehen gauza izango da Willis Drumonan lehen horrengo diska. Ez da azkena izango, baina urrengo kanta fan o fin? Fin, bai. Hau, aipatzeko tita zen kantu oso laburra da. Justuki diska hori egin nuenean, lehen diska hori egin nuenean LP-a, biniloa eta CD-an. Eta CD-an bada aukera vinilo batean sartzen dira 40 minuta musika gutxi gara bera, eta CD batean 80 minuta sartzen dira. Eta hor ere, bueltatzen gira beti dela betasunan bizi duguna eta entzun duguna, eta CD-an erabaki nuen ipintza kanta bat eskondua, justuki Nirvanak egiten zuen bezala azken kanta amaitu, eta luzatzen zen pila bat, utzi ordu erdi bat igual isiltasun, eta gero kanta bat iristen zen bukaeran. Egin nuen, gogoan nuelako lako zabait egiteko, baita ere diska grabatu nuen, amaitu nuen, nahazteketak egiten eginen, amaituak ziren ere, eta kantu labur horren ideia izan nuen etxeraz boltatzen behin, eta iritzen zen etxera, eta telefonua ipini, eta grabatu nuen horrela, eta azken finean, grabaketa hori gustatu zizaidan, eta naiz eta pixkat gezurra izan, saiatu nintzen olako idei bat mantentzen zabait zuzenan grabatzeko, eta beraz grabagailu bat ikarri nuen etxera, eta izan nuen lehiu ondoan, pixkat ugun, eta kanta hau egin nuen behin eta berriz, harrapatzeko lako kanta bat, pixkat ambientala hori harrapatua, eta sartu nuen diskaren bukaeran. Torratik fin. Bai, zen fin bi, zen bazen fin bat, beste kanta bat egiten zola hori azken urratsak eman eta salto egin, bazen dolako bat amaitzen zola diska normala, eta normalki horrela amaitzen zen, eta gero isilu nena eta gero, bazen kanta hau fin bi, eta gero sartu nuen ere kontzertutan, eta labur gara lan gustatzen zait. Etxi dut ta bizkarra eman diot koridoren ez ezagununtan argian undan bilatzen dut orain. Etxi dut ta bizkarra eman diot koridoren ez ezagununtan argian undan bilatzen dut orain eskua dardarka eskua dardarka eskua dardarka
Eskua dardarka, eskua dardarka, eskua dardarka. Laburra baina ona, Hori zuek esan, bi aldiz ona. Bueno, nik laburra egite arduratzen naiz, una den zuek esatea. etzen amaiera hau, etzen fin, baina ia bai, eta kontzertu hasi aurretik edo elkarrizketa hasi aurretik aurreratu dugu. Azken aurreko kantan, zozketa egingo genuela eta basarrerarekin sorte izango den horrek, galdera baten truke zure diskoa eramango duela. Beraz, zure eskua sartu heltzean, eta atera... Emeretzi. Emeretzi. Ez dago emeretzi? Aurkeztu zure burua, mesedez. Kaixo mai naiz. Tolosarra. Tolosarra. Bai duzu Jurgi Ekitza? Bai. Bai, Jurgi. Bueno, nik sorteukiat zukin jota daukatela. Urmugan jaun zukin biolina. Bajatu ez. Urmugan Ah, bale, ze guai, bikain. Binun, eta, bueno, nik orduan ezautu zintudan. Eta, bueno, gaur hemen eukio sortea entzuteko eta plazer bat izan. Ingeta du, esko? Bueno, ez da gitu esan duzea galdetu. Bai ez. Bueno, nire galdera da, ea zutzat zer dan, izatea musikari euskalduna. Bi ordu dazkat. Bueno, ja, ustut, aipatu dugula pixkat eskuen esker emanaldia, bai, leku berezi bat baten digu. Azken finean musikari izatea ja leku berezia da, musikari euskalduna izatea, zakit, alde batetik gauzat txikia ematen du, zentazken finean komunitate txikia haukagu, eta ez da, momentu berean, da, komunitate bat dun existizan giren, ez? Igual, ari banintz frantzisez edo ingelesez edo egongo nintzateke talde bat 4 milioien artean. Igual, hemen euskara egen izango gira zuen gutxiago, eta bada ere pixkat ez dakit. Eta aukera da ere, euskarazko musika eginez, da aukera ere reski konektatzeko ere bertako jendearekin, hizkuntza hori lujalde bat ere lotua delako, eta azken finan badalako erreitate sozial bat ere aman komuna, eta beraz hori ere agertzen da letretan, eta azken finan hizkuntzan ere agertzen da, beraz, zut gaur egun hori berezitasun bat dela artista eskualdunen zat, ez dakit zure erantzuten dio da, Eta ez dakit, galdera horren atzetik, opari bezala gorain berari, beste kanta bat gehiago gehitzeko aukerarik izango genuken. Bai, zu gustuzu baietz. Baina ez amaitzeko, baizik eta opari bezala. Ba, ingo dut murizitu gonden beste kanta bat, egon ikustera, eta igual honetan, normalean lupogarekin egiten dut, eta bukaeran egiten dut nik neuk koroak eta dublatu. Gaur ezin dut, beraz, igual lagunduko nauzue bukaeraren izango da olako... Joani... Zoaz ikustera... Zoaz ikustera... Bada bi hizkuntza, badia musikariak beraz zeur eski lortuko duzu eta, bueno, ikusiko duzuen noiz denez.
ikustera, joan behar naiz, joan behar da, joan ikustera. Urrunala urats bat aldera, joan ikustera. Ziurtasunen gibelera, joan ikustera. Bakian ala tripazilatua, bahai, mila aurpegi izaten aldituen beldurra. Asmatzen ditu bere etxaiak, joan ikustera. Mapan egun agertzen ez dena, joan ikustera. Barnean eskutatua, nehan meskeriak hil behar ditut ene baitan. Ustel daitezen baino lehen, nehan meskeriak hil behar ditut eta hortarako. Haiek errealitate bihurtu, zoaz ikustera. Zoaz ikustera. Zoaz ikustera. Zoaz ikustera. Zoak segitu. Badakit biziki untxa, bidaia maitezina da. Helburua ez da setzea, baizik eta jastatzea. Bukatu horretik beste galdera bat egin nahi nizun, Jurgi. Nahi? Zoaz ikustera, bai azken bi urte hauek iaia ikusteko aukerarik gabe egon gara. Ez da nola bizi izan duzunzuk azken bi urte hauetako bide hau, kobazulu hau? Nik lagunek esango dute beti gauzak baikor ikusten dituztela, eta nik egiazateko orokorrean oso nahiko ondo bizi izan dute. Izan dira momentu gogorrak eta zailak, eta ez da erresa izan. Baina bai, usut, apurtzea hori, geneukan hori, erritmo hori, eta behartzea ere etxean egotea, eta usut, urteak niztaratzen naizela, eta usut, gizartean ez naizela bakarra, pixkat hori saiatzen bizitzen, istanta bizitzen, eta pixkat hori ez, zentratzea, eta pixkat korputzari lotzea, eta hori dena, eta azken finean, izan da aukera hori pixkat lantzeko, hori pixkat bizitzeko, horre anxietadea sortu zuen, lan bai ere izan da pixkat igual manera bat ere azpimagatzeko genituen kezka batzu eta saiatzeko hori lortzen, beraz, nik nahiko baikor ikusten ditu nire ibilbiran, eta personalki aintzinatu nezela bizitzan, hobetu nezela edo nahiko baikorra izan da denetako. Gero... Esaten zutenean hobeto aterako ginela honetatik, zu bentsat hobeto atera zara. Bai, egia esateko, eta, bueno, esan dut ere, gaur ez dut joko benen,
konfinamenduan egin nuen bi kanta, bat astapenean kanta kolektibo bat, ora pixkat... Nahi bauzu jo dezakezu. Ez, goza ezin dutia hori justuki bakarrik zaila. Holan, deitzen zela ez dakik gehiago zer egunaren, eta zen ideia hori ez. Ginela pixkat egundulekotasun arraro hortan, eta pixkat galduta, ez genekin zer eguna zen, galduen ginen, eta falta zitzaigula maite genuen jendea ikustea, eta hori zela zairena. Holan, gero, lehen konfinamendu amaitzean, hori izan zen Frantzia mailan bada mugimendu bat Euskal Herrian sortu zena, alternatiba izenekoa, pixkat problematika sozialak eta ekologistak batzen dituenak, eta nahi zuten egitea kanta bat justuki aipatzeko biharko mundua, ez nola ikusten genuen mundu hau, eta uste dut naiz eta oraindik ez den nabaritzen, eta badugu sentsazioa joan girela berriro aurreko mundura tope. Nik uste dut gauz, ala ere izan dira horako konsientizatze batzu eta gauza batzu bi urte hauetan ondorioak izango dituztenak. Gaur egun bezala gerra Ukrainian eta hori, uste dut noski baderazo bat ezin da egan gauza behiko dela inolaz ere, manan bai berriz ere azpimagatzen du gure dependentzia horako energiaetara, eta nola azken finean beharrezkoa den beste mundu bat eraikitza beste manera batez, eta tristera ematen duelako behartua girela pasatzea horako pandemia bat eta horako arazoak eta horako gerra bat horren pixkat konsientizatzeko, uste dut azken finean igual bigarren fase batean izango dituela ondorioak. Nina dut sinistu hori zen, eta edo zen ez dugu beste autorik sinistea baino, azken finean askotan esaten dugu mundua desagertuko dela edo planeta hilko dela, planeta ez da hilko, izakia igual bai. Eta beraz, orain lortu bat dugu manera bat, baiko ganaiz, zenta iruditzen zait, naiz eta zaila den sinistea, aterabideak daudela. Eta hori Zuxbangen azken kantan galderak kanta zen, urizekin egin genuen azken diskan, hori zen bizkat kantaren ideia, izatea azken finan badira arazo pila bat, problema ez da arazoak daudela, da baditugula ateratzeko manerak, ez dugula praktikan ipintzen, alde batetik beldurgererako daukaguna galtzeko, eta hori naiz eta irautzailea izan askotan, irautzailea zure etxera etortzen denean beti zaude, hala ere nahi nuke mantendu nire gauzak, beraz alde batetik hau, eta beste aldetik ez dakitzen nola amaitu esaldi hau, ez da hain lagi. Dena den ere gaur Gipuzkoan zaudelako nik bai egin nahiko nizuko ez, hemen badaude Gipuzkoako musikariak ere tartean, eta segurazki Gipuzkoan eta Lapurdin krisia, materialki behintzat musikariek ezberdin eraman duzute, badelako figura bat segurazki asko ezagutuko dutena, baina beste asko kagian ez, antagenita onte spektakle edo delako hori. Horrek zuen krisia eramangarri hau egin du? Esango zenuke? Bai, noski, hori izan da. Eta, bueno, ez dakiten entzako azalduko azaltzeko laster, musikari bezala eta teknikari bezala ere, eta ez bakarrik musika maizik eta zineman ere eta antzerkian ere, olako mundu artistikoan, badela estatutu berezi bat, dela azken finan paro bat bezala, baina irekitzen da dela baldintza ez erresagoekin, berezi batzuekin, hots urtean zehar egiten baituztu kopuru bat emanaldi edo kopuru bat lan ordu, irekitzen dizu paroa urte batentzat. Eta gero urte hortan, berriz egiten baituzu datak, fetxak edo lan orduak errepikatzen da. Da pixkat paro bat, kontratu mugatu bat bezala, okazu paroa urte batez, eta gero urte hortan frogatu behar duzu ari zela lanean, berriz izateko paro hori, eta gero noski jotzen duzunean edo aktibitate bat duzunean ez duzu paro hori kobratzen, baina jotzen duzunean paro hori kobratzen duzu. Eta irauten nobaki urte batez, eta hor egin zuten pandemia garaian, deitu zutena urte xuria, Anne Blanche, eta izan zen naiz eta ez orduak bete luzatu ziguten paroa, ez pasatzeko kolpe batez, zakitzen bat 1000 edo 1.000 jende, gainera ezin digute esan, hori amaitzen da, orain parora, paroan gaude, beraz, kentzen bat ematen digutena, amaitzen dugu deus gabe, beraz, horrela, eta izan da, beti badira borrokak, eta beti borrokatu behar da gauzako bekitzeko, eta ezin gira aldontatik ezin ginen kerratu, ziortatu ginen bederen pagatza lokairua eta alienaria hilabetero, eta ez genuen kezka hau, beraz, bai, santza hori izan dugu hemen askoz zailagoa izan dela, bai musikarientzat, eta batez ere teknikarientzat izan da
super gogorra, azken finean, kentzen dizute lana, baina ez dituz deus ematen ordezkatzeko, eta ezin da deus egin. Izan duzuen gero abantaila iparaldeari konparatuz, da hain imposible zen jende guzi hori ustea lan egin gabe, azken finean nahiko laster, bueltatu zera kontzertuak, nahiz eta jendea eserita izan, maskara izan, eta guk imaginatu behar da iparalden, igual urte bat erdiz, ez dela deus egin, deus, ez zen bizi sozialik, ez zen tabernarik, ez zen kontzerturik, ez zen denak, esten dugu dena, hau da bide bakarra, eta etxizuten dena horoko gehan, beraz. Hori ere izan da, guk ezinen kerratu zen eta ekonomikoki bizitzen ginen, baina bai gizartearen zat, izan da oso pisua, izatea gizarte bat kultuari gabe, oso, bai, eta ikusten ziren erabaki asko, ezakit. Ze irekiten zen lehenik, eta beti museoak, kontzertu aretoak, eta liburutegiak bukaeran, azken fiantzen, ematen duztakit. Gizaki egiten gaituna hori da, azken finan bestaz, gineateke, idatzi nuen zerbait pandemia denboran, zen zela, azken finan kodigo, artea eta kultura eta hori sortu dugu, justuki, ezin ginelako bakrik abereak izan, eta beraz, ez genuen derotxo abere izateko, eta beraz, gizaki izateko sortu dugu idena. Eta konfinamenduan izan dugu fasea, honun, ez genuen derotxo gure burua animari simple bezala ikusteko, baina ez genuen ere gehiago derotxo gizaki egiten gain duena bizitzeko, hots kultura, artea, eta oso ararua duitu zait erabaki bezala, hori azken finean irekitzea, hori baita egiten gaituena gizaki. Eta dudarik gabe oso gogorra izan zen, eta guk ere zuen estatutu hori luzatu zen bezala luzatuko genuke arratsalde hau etengabe, baina zoritxarrez amaituko da. Baina ez horrez, eskerrak eman gabe zuri, lehenik eta behin gaur hona etortzeagatik, baina baita ere bertaratu zareten entzule guztioi eta saretan entzungo gaitu zuen guztioi ere, izan ere ezaztu gaur hemen egoteko plazera izan ez duzuenok inboxen entzuteko eta YouTubeen ikusteko aukera izango duzuela, gure buruz gehiago jakin nahi duzuenak sare sozialetan ere bai, Facebooken eta Instagramen ere bagaudelako, eta nola ez bukatu horretik eskerrak eman, egun hau, arratsalde hau eta podcast hau posible egiten duzuen guztioi, lehenik eta behinat Antxustegi, teknika lanetan. Nola ez, makokirik, teknikari, kudeatzaile, proiektu honen bizkarrezur izategatik, horreskinan duzuen hau. Gaur esker berezi bat, Miguel Ini urte eta piko eta gero lortu duelako gaur Jurgi hona ekartzea, beraz, nahi esker handi bat berari. Eta gaur mikro hau eman dioten Aitorri. Baina berriziki esan bezala zuri Jurgi eta plazer bauzu beste kanta batekin amaituko dugu gaur aldia. Mila esker etortzegatik eta espero du gustoko izango zenutela. Gogoratu hilabete barru, hilabeteko azken iganden etorriko itzuliko garela, apirilean, bi bitartean gozatu kanta honekin eta mila esker. Vale. Abiadura begia erretzen dituela ez ala legitimoa izatea ilegala. Dela esaten dela publizitatea irradiatzen gaituela konpartitzea delitua dela legiak zuzen bidea tapikatzen duela ez alda
legitimoa izatea ilegala ez alda legitimoa izatea ilegala. La memoria cultural.